Egunon lagunak, badakizue gauzatxo bat? Etxean, pila bat tximeleta jaio dira. Nahi duzu ez ikusi zelakoak diren? Goazen ba ikustera. Ikusten dituzue zenbat tximeleta jaio diren? 11 tximeleta jaio dira. Ez dira asko mugitzen eta ez dute hegan egiten. Baina tximeleta eme batzuk jarri dituzte arrautzatxoak, ikusten dituzue, hemen? Txiki horiek arrautzatxoak dira. Zetarra, 20 egun inguru bere etxean egoten da lotan. Eta loaldi horretan, gauza oso polita gertatzen da. Zetarraren gorputza aldatu egiten da. Eta tximeleta bat bihurtzen da. Orduan, zulotxo bat egiten du eta bere etxetik kanpora ateratzen da. Ikusten duzuenez, tximeleta bat bihurtu da zetarra. Orain, antenak eta hegoak ditu. Baina tximeleta hauek ezin dute hegan egin. Tximeleta batzuk neskak edo emeak dira. Beste tximeleta batzuk mutilak edo arrak dira. Tximeleta handi eta potoloenak emeak dira. Eta tximeleta txikienak arrak dira. Tximeleta emea eta arra elkartu egiten dira. Tximeleta emeak arrautzak jartzen ditu. Ikusten dituzue arrautza txiki guzti horiek? Hauek dira tximeleta emeak jarri dituen arrautza txikiak. Hurrengo urteko udaberrian, eguraldia epeltzen hasten denean, arrautza txiki hauetatik berriro jaioko dira zetar txikiak. Agur lagunak, hurrengora arte!